Urbare, Ondarruko enpresa bat gaz, familiko enpresa bat, urte askotaku, eta hemen enjoena onartu izan da, bixaldu Espainiko eta beste kanpoko merkauta bixalduro barraine. Ondakagu beste proiektu bat, itsasgarapen launtziaz, etxeko, bizkate urreatzeko Ondarruko jentiai, erakusten zelanik garbitzu, zelanik manipula arrainak, eta horretzen araberan proiektu berri bat ia lortzen duen.